badakizu gauza bat? Zer? Mundua beste modu batera ikusten da skate berri batekin. Hoiz esaten diot nik Laukari. Baina ez da esan behar, egin behar da. Zenbat kostatu zaizu? Itxaron, mugimenduak ikusi eta prezio zehatza esango dizut. Ara? Ara, Orduan ez da esan behar, egin behar da, ez da? hori da. Aurrera. Itxoin, zura txartela oso dotorea da, baina gorde ezazu. Nik erosiko dut transferentzia eginez neurea erosi nuen bezala. Horrela hobeto. Lasai, ordainduko duzu eta. Baduzu LKPay? Zepei. Zepei. Deskargatu Laboral Kutxaren LKPay aplikazioa eta bidali dirua. Ainerraz? Ainerraz. Ainerraza bada, urrengo larun batean Ander ez da libratuko dirua jartzeaz. Hemendik aurrera kuadriaren potea KLPirekin. KLPay ez. LKPay. Laboral Kutxa LK. Eta gainera, aplikazio horrekin saltokietako erosketak ere mugikorraz ordaindu ahal izango dituzu. Contactless txartela izango balitz bezala datafono gainetik pasatu. Tira, utzi lekzioak eta ordaindu eskeitarena. Ea ba, deskargatu dut. Bilan azazu zure kontaktuen artean. Orain gehitu. Gehituta. Zenbatekoa, hortxe. Idatzi zenbatekoa. Eta orain bidali.